Kaixo, funtzio arrazional hau irudikatuko dugu grafikoan eta hasiko gara definizio eremua kalkulatzen. Funtzio arrazionala danez, ikusi behar duguna da izendatzailea noiz egiten dan 0. Ze izendatzailea 0 egiten danean arazo bat dekogunez, horrek dira, izendatzailea 0 egiten dituzten balioak dira definizio eremutik kendu beharko ditugun balioak. Orduan ikusten dozuen bezala, -2 balioa hartzen duenean xak, izendatzailea 0 egiten da. Orduan, definizio eremua jarriko dugu R osoa ken -2 balioa. Orain bagoaz asintotak kalkulatzera, eta hasiko gara asintota vertikalak bilatzen, kalkulatzen. Non bilatuko ditugu asintota vertikalak? Balio hauetan, kentzen ditugun balio hauetan, izendatzailea 0 egiten dituzten balioetan, kasu honetan -2an. Orduan, egiten dugun lehenengo gauza da limitearen kalkulua, funtzioaren limitearen kalkulua -2an. Orduan, ordezkatzen baldin badugu -2 funtzioan ikusten duzu ematen duela 3 zati 0. 3 zati 0 izango litzateke k zati 0 motako indeterminazioa. K zati 0 motako indeterminazioa ematen duenean asintota vertikala dago. Listo, konprobatuta dago, bai? Orduan, irudikatzen dugu asintota vertikala -2an. Ikusten duzu hemen adierazita dagoela marra etenen bidez. Eta zehazten dugu, identifikatzen dugu asintota grafikoan. Eta orain egin behar duguna da ikusi funtzioa asintotaren alboetan, eskuman eta eskerrean norantza disparatzen den. Badakigu funtzioa asintota batera hurbiltzen denean, disparatu egingo dela plus infinitora, gora, edo minus infinitora, bera. Baina jakin behar dugu, hori norantza doan, gora edo bera. Bai eskumatik, zein eskerretik. Orduan egingo duguna izango da, hartuko dugu eskerretik oso hurbil dagoen balio bat, adibidez -2,00 bat, egongo litzateke hemendik. Eta gero hartuko dugu ere bai, eskumatik oso hurbil dagoen balio bat, adibidez -1,999. Orduan, zer da aztertuko dudana? Emaitza, nik badakit infinito emango duela, ze badakit disparatu egingo dela gorantza edo berantza. Kontua da hori, norantza gora edo bera, hau da, zeinua, plus edo minus emango du, hori da aztertu behar dudana benetan. Orduan begira, -2,00 bat ordezkatzerakoan funtzioan zenbakitzailea, ikusten da argi eta garbi emango duela plus. Baina izendatzailea minus emango duenez, azkenean plus zati minus geratzen zaigu minus. Horregaitik eskerraldean irudikatu dut gezia berantza, minus infinitorantza doalako. Zer gertatzen da eskumaldean, begira hemen ahaztu dut plus bat jartzea, horrek adierazten du eskumatik egiten ari garela analizia. Eskuman, balio hau ordezkatzen dugunean funtzioan ikusten dugu zenbakitzailean positiboa ematen duela, baina izendatzailea oraingoan bai positibo ematen du ere bai. Orduan plus zati plus, beraz eskumatik gezia egingo dugu gorantza, plus infinitorantza. Bagoaz orain, asintota horizontalak aztertzen. Asintota horizontalak aurkitzeko edo kalkulatzeko egingo dugun izango da funtzioaren limitea kalkulatuko dugu infinitoan eta minus infinitoan. Orduan ikusten duzuen bezala, infinitoan limite hau kalkulatzerakoan ikusten duguna da goikoaren zenbakitzailearen maila handiagoa dela izendatzailearena baino, eta orduan emaitzak ematen du infinito. Plus infinito, hemen koefizientearen ikurra dalako plus, eta hemen ere maila goreneko monomioaren ikurra plus dalako, orduan plus zati plus, plus. Eta minus infinitoan zer gertatzen da? Begira, minus infinitoan gertatzen zaiguna da, lehenengo eta behin moldaketa bat egin behar dugula, hau da, funtzioaren limitea kalkulatzerakoan minus infinitoan, mailen arteko arau horiek ez dabe funtzionatu alizateko edo erabili alizateko, plus infinito jarri behar du hemen. Orduan, plus infinito jartzen dugu, baina moldatu egiten dugu, eta x dagoen lekuan jartzen dugu minus x parentesiekin. Zer gertatzen da? Hemen berbi eginda dagoenez, negatibo hau galdu egiten dala, hemen ikusten duzuen bezala, baina hau ez. Orduan oraingoan infinito eman beharrean ematen du minus infinito. Hemen daukagulako plus, baina hemen minus. Orduan plus zati minus, minus. Orduan zer da gertatzen dena? Ez dagoela asintota horizontalik. Asintota horizontalak egoteko limite hauek kalkulatzerakoan hemen balio zehaz bat eman behar du. Izan behar da, ez dakit, 2, minus 3 edo 0 ere, baina infinito ematen badu, kasu hauetan bezala, orduan ez dago asintota horizontalik. Zelan adierazten ditugu limite hauek grafikoan? Begira, adibidez, hau. Zer gertatzen da, xen infinitorantza goazenean, hau da, alde honetatik mugitzen garenean.
funtzioa infinitora doala. Orduan horregaitik jarri dut gezia goruntz begira. Baina xen minus infinitoan, hau da alde honetatik, funtzioaren joera da minus infinitorantza joatea, orduan gezia berantza jarri dut. Vale? Urrengo pausua izango litzateke ebaketa puntuak kalkulatzea. Ebaketa puntuak kalkulatzeko balio taula bat egiten dugu, jartzen dugu xen lekuan 0 eta gero iren lekuan 0. Eta ikusten dugu, zeintzuk izango lirateke ebaketa puntuak. X 0 denean, hau da, 0 ordezkatzen baldin badugu funtzioan, argita garbi ematen du minus bat zati bi. Orduan, 0 minus bat zati bi, hemen, hau izango litzateke ebaketa puntu bat. Gero, egin behar dugu ere bai, i berdin 0. Orduan, i berdin 0 egiterakoan egiten ari garena da funtzioa berdin 0. Bai? Orduan, izendatzailea pasatzen da beste aldera biderkatzen, bider 0 egiten duenez desagertzen da. Orduan, geratzen zaigu x berbiken bat berdin 0. X berbi berdin bat, beraz x plus minus bat. Horrek esan nahi du, hemen beste bi ebaketa puntu ditugula. Plus bat 0 puntua eta minus bat 0 puntua. Hemen egongo lirateke. Orain jarraituko dugu puntu singularrak aztertzen. Puntu singularrak aurkitzeko egin behar duguna da deribatua berdin 0. Hemen duzue, bai? Orduan, lehenengo eta behin deribatuko dugu funtzioa, zatiketaren araua aplikatuz. Bai, hemen ikusten duzue, izendatzailea berbi, eta goian, zenbakitzailean, goikoaren deribatua biderbekoa ken, goikoa biderbekoaren deribatua dala kasunetan bat. Orduan, begira, hau pixka bat gehiago garatzen baldin badugu, ikusten duzue elegatzen garela adierazpen honetara. Orduan, hau berdin 0 egiterakoan gertatzen dena da izendatzailea pasatzen dugula biderkatzen beste aldera eta bider 0 egiterakoan desagertzen da. Orduan, geratzen zaigu x berbi gehi lau x gehi bat berdin 0. Ekuazio hau ebasteko bigarren mailako formula aplikatzen dugu eta bi balio aurkitzen ditugu, minus 3,73 eta minus 0,267. Bi balio hauek taulara eramaten doguz, beti taulan jarri behar ditugun balioak jartzen ditugu ordenatuta, txikienetik handienera, oso garrantzitsua da hau. Eta gero ere, kontuan izan, askotan komentatu dugu, taula honen goiko marra hau islatu behar duela nolabait funtzioaren definizio eremua. Eta definizio eremua gogoratzen dozu esala R, hau da minus infinitotik, hemen egongo litzateke plus infinitora, minus bi balioak kenduta. Orduan, minus bi balioa jarri behar dugu horrelako marra bat dana goitik bera dana ebakitzen, ze minus bi balioa da asintota vertikala. Eta adierazten dugu, bale? Garrantzitsua da ere bai, asintota dala adieraztea nola bait, ze bestela gero pentsatuko dugu puntu singulara dala eta erratuko gara. Orduan, asintota jartzeaz aparte, jartzen ditugu aurkitu ditugun bi puntu singularrak. Minus 3,73 eta minus 0,267. Orain egiteragoa zena da, aztertu zein dan deribatuaren zeinua daukagun tarte bakoitzean. Ze deribatuaren zeinuaren arabera, funtzioak joera gorakorra edo beherakorra izango du. Orduan begira, minus 3,73 baino txikiagoak diren balioetarako hartzen dugu balio bat, adibidez minus lau, eta ordezkatzen dugu deribatuan. Eta hori egiten badozue, ikusiko dozue ematen duela positibo, plus. Orduan, deribatua positiboa baldin bada esan nahi du funtzioa tarte honetan gorakorra dela. Bagoaz, minus 3,73 minus bi balioen artean. Adibidez, minus 2,5 hartu dezakegu. Ordezkatzen badozue deribatuan ikusiko dozue ematen duela minus. Horrek esan nahi du funtzioa hemen beherakorra dela. Orduan begira, esan dezakegu hemen daukagun puntu singular hau maksimo bat izan behar dela. Lehenengo funtzioak gora egiten duelako eta gero bera. Orduan jarriko diogu alboan maksimoa. Eta jarraitzen dugu, begira. Minus 2 eta minus 0,267 artean, hemen balio bat hartzen baldin badugu, adibidez minus bat, ordezkatu funtzioaren deribatuan eta ikusiko dozue ematen duela negatiboa. Orduan horrek esan nahi du, momentu bat, zuriz egingo dugu, negatiboa. Orduan funtzioa beherakorra dela esan nahi du. Eta azkenik, minus 0,267 baino handiagoa dan balio bat hartuz gero, eta deribatuan ordezkatuz gero, ikusiko dozu ematen duela positiboa, orduan, horrek esan nahi du hemen funtzioa dela gorakorra. Orduan begira, hemen kalkulatu dugun puntu singular hau, izan beharko da minimo bat. Lehenengo funtzioa bere egiten badu eta gero gora egiten badu, hau bai ala bai izan beharko da minimoa. Orduan, orain egingo duguna izango da, jarriko dugu nondik nora dan gorakorra, nondik nora dan beherakorra,
eta non dagoen puntu maksimoa eta minimoa. Beherakorra, maksimoa eta minimoa. Bueno, orduan, gorakorra izango da minus infinitotik minus 3,73ra. Eta minus 0,267tik infinitora. Beherakorra izango da minus 3,73tik minus 2ra eta minus 2tik minus 0,267ra. Hemen kontuz, batan batek esan dezake, bueno, eta zergaitik ez dugu jartzen minus 3,73tik minus 0,267ra. Minus 2 kanpoan utzi behar dugulako, bale? Minus 2 zintota da, minus 2an funtzioa ez dago definituta, eta orduan kanpoan utzi behar dugunez, hemen moztu egin behar dugu tartea. Bueno, eta gero daukagu maksimoa eta minimoa. Maksimoa egongo da minus 3,73 i puntuan, orduan, iren puntua edo iren balioa kalkulatzeko egin beharko duguna izango da, xen balio hau funtzioan, jatorrizko funtzioan ordezkatu, eta hori egiten badozue, ikusiko dozue ematen duela minus 7,46, eta gero daukagu ere minimo bat, minus 0,267. Hau ere, bere bigarren koordenada hau ezagutzeko, ordezkatu beharko genduan xen balio hau jatorrizko funtzioan. Eta orduan ikusiko dozue ematen duela, frogatu, minus 0,44. Bueno, orain egingo duguna izango da maksimo eta minimoa grafikoan kokatuko dugu eta bukatuko dugu funtzioa irudikatzen, hurrengo diapositiban. Bueno, esan dugun bezala grafikoa irudikatzera goaz eta orduan lehenengo eta behin maksimoa eta minimoa kokatu behar dugu. Orduan begira, maksimoa egongo litzateke hemen minus 3,73 minus 7,46 koordenadetan, hor. Orduan, zer egiten dut? Bueno, maksimo bat daukadanean egiten diot, marrasten deutzat maksimoaren kurba hori, ez? Orduan, marrastuko dut kurba hori, maksimo bat daukadalako hemen, gutxi gora bera izango litzateke horrela, maksimoa. Bueno, eta gero noa minimora. Minimoa non kokatu dut? Kokatu dut hemen. Hemen dituzue bere koordenadak. Minus 0,26, gutxi gora bera hemendik, minus 0,44. Bueno, minus 0,5 baino pitin bat bajuago. Hortxe, bale? Orduan, hor egingo dodana izango da minimo bat danez, minimoaren kurba egingo deutzat, orduan gutxi gora bera izango litzateke horrela. Bale, orduan, orain ailegatu da momentua, grafikoa irudikatzeko. Bueno, puntu honetan ikusten badozue argi eta garbi ikusten dela nondik nora joan behar dan funtzioa, listo, azten zarete puntuak lotzen eta fuera. Baina ikusten badozue, daukazuen informazioarekin edo daukagun grafikoarekin ez dela nahikoa jakiteko nondik nora joan behar dan funtzioa, egin behar duguna da balio taula bat. Balio taula bat egiten dugu eta ateratzen ditugu puntu gehiago eta listo, eta puntuak gero lotzea besterik ez da, bale? Nik printzipioz ikusten dut argi eta garbi nondik nora joan behar dan funtzioa. Begira, hasiko naz eskerretik eskumara, bale? Orduan, eskerretik hasten banaz, zein da aurkitzen dodan lehenengo funtzioaren aztarna edo eremua edo ez dakitzena, irudia. Izango litzateke gezi hau, bale? Orduan, jarraitzen baldin badot eskumarantza, urrengoa, topo egiten dodan urrengo irudia izango litzateke hau. Orduan, egin behar dodana da, lotu. Lotuko dugu, honek biak lotuko ditugu, eta orduan geratzen zaigu horrela, gutxi gora bera. Eta urrengo irudia? Urrengo irudia izango litzateke hau, ezta? Orduan lotuko ditugu honek biak. Eta listo. Jarraitzen dugu eskumarantza mugitzen, eta orduan asintota pasatzen dugu, eta aurkitzen dugu lehenengo irudia izango litzateke hau. Hau, bildu egin beharko genduan urrengo irudiarekin. Urrengo irudia hemen dago, dira ebaketa puntu hau. Orduan hau etorriko litzateke hemetik eta gero lotuko genduan minimoarekin. Egingo dugu hori, momentu bat, datorremetik, lotzen dugu minimoarekin. Minimoaren ostean ebaketa puntu hau dago eta gero beste ebaketa puntu hau. Eta gero ja azkenik, gezi honekin lotzen dugu eta margostu dugu funtzioa.